Eskerrik asko, mahaiburu, senatari jaun Andreok, arratsaldeon. Gaur ama hizkuntzen nazioarteko egunean, nire ama hizkuntzan egingo dut hitzartze osoa, edukia ulertu nahi duenak itzulpen zerbitzu bikaina dauka eta besteok gozatu euskararen soinuaz. Gizartearen haustura ekiditzeko argi daukaguna da inflazioaren kosteak eta ezohiko mozkinak eragile ezberdinen artean banatu behar direla. Eta horrela gainera errekuperazioa azkarragoa izango litzatekeela argi daukagu. Zalantza da, ikusitakoak ikusita, gaur proposatzen zaigun errenten ituna adosteko baldintza egokiak betetzen ote diren. Alegia, zeintzuk dira mailan jesarriko diren eragile ekonomikoak? Garamendi jauna langile eta enpresari txikiak utzietzi dituena, lurralde hitzarmenak lehenestea ukatzen duen patronal hori, gure ustez, itunak inflazio prozesua eustea lortu behar du eta era berean langileen erosahalmena ziurtatzea. Eta badakigu soldatak KPI beste igotzeak inflazioa areagotu dezakeela, baina momentuz inflazioa areagotzen ari dena enpresen margenak dira eta ez langileen soldatak. Estatu espainola, enpresa margenak gehien handitu diren Europako 3 herrialdeen artean dago, eta soldatak gutxien igo diren 4 herrialdeen artean ere bai. Hau, ez da harro egoteko moduko datua. Eta errenta banaketaz ari bagara, soldata arrakalaren inguruan ere hitz egin beharko da, eta baita ere enpresa berean egon beharko litzatekeen gehienezko soldaten arteko diferentziaz, eta fiskalitateaz ere hitz egin behar da. Eta planteatu beharko da, baita dibidendua banatzeko gaitasuna dauken enpresa batek langileen soldaten igoera ukatzea normala aldan, pena sartu dugu transakzionaletik kontu hau dibidenduena galtzea. Gazteak eta pentsiodunak pobreziaren atalasetik bera egotea herrialde garatu baten normala alden horretaz hitz egin beharko da. Anomalia guzti hauetaz hitz egin behar da. Bizitzeko oinarrizkoak diren gauzak garestitzean, pobretu egin gara, batez ere gehiengoaren soldatak ez direlako inflazioaren neurri berean igo. Eta kontuan izanik inflazioak gutxien dutenei gehiago eragiten diela, diferentzia sozialak sakondu egin dira neurri birbanatzaile eraginkorrak hartzen ez badira argi daukagu jai daukagula. Beraz, itunak helburu birbanitzaileak eta ekitatezkoak izan behar ditu bestela ez du ezertarako balio. Senatari jaun Andreok, askotan sentitzen dugu Madriletik planteatzen diren irtenbideak ez diotela era eraginkorrean Euskal Herrian dugun egoerari erantzuten. Adibidez, elkarrizketa sozialerako mahaia eratzerakoan ez da kontutan izan gure lurralde historikoetan daukagun errealitate sindikal eta enpresariala, edota gutxieneko soldata adosterakoan ere ez da izan kontuan gure errealitate sozial eta ekonomikoa, eta beraz, noiz arte jarraitu behar dugu gure errealitateari erantzuten ez dion marko estatal honekin. Bizitzaren garestitzeak dakartzan zailtasun eta desberdintasun sozialak sakontzearen aurrean, Euskal Herria Bilduk ongizate ituna mahaigaineratu zuen iazko urrian. Eta euskal eragileen artean aberastasunaren sorkuntza eta banaketari buruz eztabaidatu eta adostasunak bilatzeko garaia dela uste dugu. Garai berriei, errezeta berriekin erantzun behar diogula argi daukagu eta tinko jarraituko dugu bide horretatik. Eskerrik asko.